Uain azkarrak egun angeluko ondartzetan, bainularientzat lanjerosak bilaka daitezkenak. Prefeturak alerta berezia piztu du gaur erreski ageri ezten fenomeno bati buruz, baina. Baina bat da itsas korrente bat, zabalerun txaten dena. Orduan ura ondartzarun sartzen da uainekin, eta ura ateratzen da zabalerun beti berbidetik. Orduan hor ikusten da ondartzaren erdian da. Bi aldeetan ikusten alda uainak hausten direla, hor uain gutxiago bat dira. C'est un gros trou d'eau qui est plus ou moins large et plus ou moins profond. Les gens, lorsqu'ils se font prendre, dès qu'ils perdent pied, il y a cet effet d'aspiration au large par ce courant. Et malheureusement, il y a des gens qui périssent dans ces bains-là parce qu'ils vont lutter en voulant rentrer absolument vers le bord de la plage. Duela laupabost urte, bi pertsona ito ziren fenomeno unengatik angelun, sokorritzaileak kasu emaiten dute, gune berezi horiek ongi ezagutzen dituzte eta bainulariak aholkatzen. Baina batean emaiten bazira, importanteena da korrentearen aurka ez joaitea. Korrentea aurka joaiten bazira, akituko zira, entseiatu behar da aldeetan igeri egitea eta ateratzea baina hortik eta uainekin sartzera ondartzara. Salbatzaileak gomendatzen dute banderen artean bainatzea, arriskoa tipituko da ondoko egunetan, marea koefizientean jaustearekin.